Ariketa honetan esaten da prestatu dela disoluzio azetu bat. 500 mililitroko disoluzioan 900 miligramo gatz disolbatuta daude. Ulertu behar dugu disoluzio azetuak daukola eduki dezakeen kontzentrazio maximoa gatzarena. Beraz, 900 miligramo horiek dira 500 mililitrotan disolbatu daiteken kantitate maximoa. Hortik aterako duguna izango da disolbagarritasuna. Ze disolbagarritasuna da gatzaren kontzentrazio maximoa era disolbatuan. Beraz, 900 miligramo horiek moletan adieraziko ditugu. Lehengo 0,9 gramo ipiniko dugu. Mol bat hemen daukagun datua erabiliz, 235,9 gramo direla, eta gero zatitzen dugu volumenarekin, 0,5 litro ipiniko dugu, 500 mililitro direlako. Eta horrek ematen du 7,63 bideramar ber minus 3 mol litroko. Hori da disolbagarritasunaren balioa. Hemen daukagu beraz S. Ze erlazio dago S eta KS-ren artean? Bueno, ikusiko dugu S dela gatzaren kontzentrazio maximoa, eta KS-ek, hain zuzen, biderkatu egiten ditu zilarraren kontzentrazio maximoa uretan egon daitekena berbat bider bromatoaren kontzentrazio maximoa uretan egon daitekena ere. Nondik ateratzen dugu hori? Disolbagarritasun oreka idatzita izango litzateke zilar bromato solidoa orekan dagoelako disolbatutako gatzarekin, eta disolbatutako gatza era honetan disoziatzen da. Bat eta bat izanik koefiziente esteikiometrikoak. Beraz, horregaitik, hemen berretzaileak dira bat eta bat. Bueno, S bada zilar bromatoaren kontzentrazio maximoa uretan, horrek esan nahi du zilarraren kontzentrazio maximoa uretan ere S izango dela. Ze mol bakoitzatik bat ateratzen da, eta bromatoaren ere bat. Horregaitik, KS-ek hartzen duen adierazpena S bider S da. Beraz, S karratu. Guk S lortu dugu, lehengo pauso honetan, beraz, KS izango da zanbaki horren karratua, 7,63 bideramar ber minus 3 ber 2. Eta horrek ematen du 5,82 bideramar ber minus 5. Hori da eskatutako datua. Disolbagarritasun biderkadura.